gune handila daua, ez da? Zenbat hektarea bilduta zaudete? 75 hektaria dire. 75 hektaria, oso ondila da. Earra. Eta naturaren barne, Naturan barruan zaudete, ez da? Bai, leku zoragarria. Zan dezu bastan aldian da hola? Bastan aldian. Nunda zehazki hau? Zehazki igantzin gaude. Igantzin zaudete. Igantzin. Ezagutzen dezu, igantzin? Bai, ibili naiz hortikan, ibili naiz zehazki enaizion, irrizarrin, baina bai, hortikan ibilika, gaina historia esabokadozekin guain ezin, esan inun izeleon leku danetan, egon naiz iaia, Euskal Herriko pastar guztitan, egon naiz. Hori bai, gertatzen zaitena dakatela ja burua pixka kakauete ba bezala, eta danak naztu iteitu talde bat itezte, baina bueno, gogoratzen baia zue, iristen naiz berriro lekura. Bueno, eta kontatu zenbat gune topatuko ditugun, zea hori, abentura parkia da, baina aldi berian lasaitzeko parkia, basokin kontakto neoteko parkia, eta hainbat gauza iteko parke bada, ez da? Hori da, bai, guk resort rurala eta park aventura bat dela esaten dugu, baina guretzat, 6 ate ditugu edo beristen ditugu. 6 ate dazkazue, bale? Zein izango zian horiek? Alde batetik, esandakoa, aventura parkea dugu, baita bai parka, bai bizikletan jeitxirak egiteko. Bike parka, osea, bale, bizikletan egiteko parkia, ados. Hori da, ostatuak ditugu baita, alojamendua, hotela dugu, basoan zehar luxuzko bordak ditugu, eta taldeak etortzeko baita aterpetxe bat dugu. Ona, bale. Eta, geho, gehiago, jatetxia... Jatetxea... Bai, bi jatetxe... Bi jatetxe dazkazue. Bi jatetxe ditugu. Zertan bere izten dia jatetxe bakoitza bata besteatikan? Edo berdinak dia? Ez, desberdinak dire. Bueno, bada jolastokiko taberna deitzen dioguna. Hortze ematen dugu bai gozariak eta baita ere, batez ere, baskariak. Eta gero daukagu, hoteleko edo palazioko jantokia, eta hortze ematen ditugu afariak. Xabik esan duen moduan, dauzkagu 20 bordak, ez dakit ezagutzen dituzu, luxuzko bordak, horre basoan barruan, eta hotela. Orduan, ara joaten diren jendia, joaten dire afaltzera hotelera. Eta hor, janaria eta finagoa edo hobeagoa da. Eta jendeak gehiena ze jutea, egun pasa, asteburu pasa, ez dakiten, zein da plan egokiena, bueno, bat baino gehiago dia, desberdinak izango dia, baino nola moldatu aldia bertako planak? Badugu pixka denetarik, astetartez gehien bat, lan egiten dugu talde itxiekin, astelenetik ostiralera eskolekin eta enpresekin baita lan egiten dugu, eta baditugu hori eskolak non eguna pasatzera etortzen diren, edo gau bat pasatzera, eta enpresak berdin. Team buildinga lantzeko dinamikak egiten dituzte, edo bilerak, eta bai gero asteburuan, bezero partikularrak etortzen dira, baikerrak baita, eta horrela lan egiten dugu. Zein dia umiagoak, eskoletakoak edo enpresetakoak? Zein da zer? Umeagoak. Iristen dianean, zeintu pasatzen du hobeto? Zeintu gibitzen dia? Biak oso ondo pasatzen dire, benetan, Osa, lekua... Baina igual umekeria gehiago egiten dituzte helduek, ez da? Bueno. Hanearki pasako den, nola aztea aventura bat, area jun, eta nola egiten dizu zirkuitua, tirolinan hasten da, edo animaliekin, edo badakit basoare bai oinutzik eta begita patuta ibiltze zatela, ez dakit nola dia baños de boskeo esatea noietako akitea, nola kudeatzen dezue egun bat adibidez? Bai, aukera asko daude, zuk bezeroak aukeratzen dute zer nahi duten egin, edo lasaitasuna topatu, edo abenturazko zerbait egin, ez? Segun zen nahi duen, zuek kudeatzen dio zuera batea, o bestea. Eta jutezea eta zure bola ibiltzezea, edo giak dazkazu, nola dijo historia? Hori da, sarrera desberdina ditugu, eta, abentura edo adrenalina nahi baldin baduzu topatu edo sentitu, orduan tirolinak eta... Erreserbatu ditzakezu, gauza da hori, azkenean hori baditugu zuk esan bezala, aktivitate adrenalina bilatzen duen norbait hori sentitzeko, eta gero zuk esan duzuna, baso soinua edo oinutzik ibiltzeko ibilbide tematikoak ditugu, orduan pixkat hori dena nazten da, eta bakoitzak nahi duena erreserbatzen du.
Ados. Badakit tirolena dakazuela Euskal Herriko tirolenaik luzeena, ez da? Bai, Ez alda. Bai. Zenbat metro dazka? 900 metro. 900 metro? Ia kilometro bat? Bai, ia kilometro bat, eta abiadura, hori... 80 kilometro orduko abiadura. Zaneko inklinatua da, hori da. Inklinatua eta oso altua, zoragarria da, Kriston, biztak egongo ja bertatik bai. Biztak eta izea sentitu, eta da, probatu behar da. Zenbat tirolina daude? Zenbat daude? Guztira 8. 8 tirolina. 8 tirolina, bai. Eta Euskal Herri guztiko luzeena bertan, Hori da. Eta zuek montatu zeate edo kontatzen bakarrik gaizeate? Bai, montatu zeate. Montatu, ja. Luzeena ne bai? Baita ere. Mira, dauzkagu... Vertigoa balin bakazu gaizki, ez da? Vertigoa balin bakazu, pues ez dakit, baino ni pixkat beldurtia naiz, eta bai, probatu nun lehendabiziko probatzen, azten zara txikiekin, ez da? Txikia batekin azten zara, eta hor ikusten duzu, ez da ezer gertatzen, eta gainera, pixkat urduri joaten zara, baino bigarrenean ja... Pixkanaka, ez zuzenian luzeena, ez da? Eta ja, bigarrenean disfrutatzen duzu pillo bat, eta ja, hausartzen zara, eta jau balin bada, geota gehiago, ez da? Bai, guazen. Ona.